Badaramat nian kili bi, irutalau, izi nahi detek gundagau, niri bost, guztietan bagau da dos. Igandean zen ospatzekoa Araba Euskaraz, Amurrion, baina koronavirusaren krisiaren ondorioz urriaren 18 atzeratu dute jaia. Hala ere, ekitaldia antolatu zuen Arezketa ikastolak abestia eta bideoklipa aurkezteko. Ekainak 14 ditu gaur, eta egon behar ginen Araba Euskaraz ospatzen, guztion artean, besarkada emoten eta primeran pasatzen euskaraz gure baiara eder hornetan. Eta horren arira, Arezketa ikastolatik nahi izan dugu sasi telematiko, sasi zuzeneko jai bat egin, zuek komentzeko komunitatean deko zentzua Arezketa ikastola, hainbat guraso, ostalari, sukaldari, langileek bultzatutako proiektua dau, eta zuekin guztiokin egon nahi genuen. Horregatik, hasi gara Aiaraldea erakusten, horren paisai eta paraje ederrak ezagutzen dituguna guztiok Euskal Herrira bidaltzen, eta honekin batera, omenalditxo txiki bat egin dugu, galdutakoari, larrialdi sanitarioa dela eta, baina beti arduraz eta dekogun esperantzaz plazaratzeko pres. Euskarak bizirik dirau, ikastolak oraindik bizirik darrai, asko dekogu esateko guztion artean, eta guztion artean sartu ginen moduan, hemetik bebai aterako gara. Horregatik, kanta aurkeztu dugu, zuen konplizitatea izateko eta bihotzak alaitzeko, eta ongi bidean, urriaren 18an, bueltan izango gaituzue, hemen zain izango gaituzue, Amurrion, Aiaraldea osoarekin, euskaraz, Araba Euskaraz ospatzeko. Arezketa ikastolak, darabagu aukeratu zuen, lego gisa, aurtengo jaia ospatzeko. Darabagu horrekin, barnean dekogun altzor hori plazaratu eta islatu nahi genuen euskara eta geure kultura ekosistema. Lorez apaindu dugu gure logoa eta gure ekosisteman moduan, nahi genuen, ekosistema guztietan moduen, ezagutu, transmititu, sortu ekosistema hori edatu dadin eta komunikatu. Urtea hasi ginen olako planarekin, ezagutzarekin, Euskal Herri mailako hainbat sortzaile izan genituen gure artean, Aizea Barzenilla, Uxue Alberdi, artisten bilkura ederra izan genuen, eta ezagutzatik transmisiora pasa genuen, bazen behin darabagun proiektuarekin, ipuinak kontatu, guztion artean partekatu eta irakurketa sustatzeko. Eta gaurkoan komunikatu nahi genuen eskualde osoari eta baiarari bizirik ginela eta gogotzu euskaraz sortzen jarraitzeko. Eta gure helburua da, urriaren 18an baldintza sanitarioak beteta, geure burua jai bera berrazmatzea, gonbidatzea eta jai zentsudun bat, arduratsu bat ospatzea, baina beti herriarekin kontatua, zuek baizarete Aiaraldean euskararen bultzada.